Bosgarren postuan Zaldun odoltsuak izango dira. Kasu honetan, topa hau da guztuen oinarritua, itxura eta gehien guztu ditzen konde gorri eta nora benzinetan zabuza egoa eta guztiara gara guztiak eta goi batean zika eskutua eta zaparte kasuak ere asko garen dizkit Ilunezko arrain horietako batenak gaskoa beste batzuk aldiz gasko hori etal eta esan behar da gari hauek azken batean gariak izan zitez laugarren postua eguzki batzuak Battle awaits! dira laugarren postu. Hirugarren postuan gauzare Zalduna gogoratzen dizki batez ere dela bikingoak tabar, armadura bizutsuak larruarekin paparekin kaosaren irudia eskutuetan eskutu Witches will! Susko saldiak edo Name your command! tokia, no? Eta gero, bueno, kasuak ere nahi dela. Esan daiteke bat ez duten Chaos will reign! irura dute Zalduna, gero bada kasko bat hau, ez da asko de gustatzen ere hartzeko primerako Witches will! kaskoa da, hiru. Bigarren postua arrebak edo deitzen dela System of Thorn o Caballeros del Espino. Batez gustatzen zait oreinak egiten lekuak, magikoak direla, behintzat
argi ematen dute eta eure simboloekin, ere gustatzen zait. Let them see the might of Athelord! Ligera edo txiki. Harina. Eta gero ere eramaten dituztela pare bat lantza, hiru lantza pozoiarekin. We must maintain the weed! Atxan dituzten bi hauek eta bere ezkerreko eskuan dituztenak eta hemen karga egiteko lantzak eta hemen dituzten adarrak eta gehiago inposatzeko. Eta argetik oreinak daude eta oreinak ere apaintzen dituzte. Bi. Eta lehen postuan Bretoniako krialaren zaintzaile erabakia hartzea izan, nire argudioak esaldu baino lehen argitzen nahi dut semigrifoak ez ditudala sartu izan ere grifoak ni bat denez